Sestaon, ezkerraldeko eta mehatzaldeko sindikatu, gizatalde eta enpresa batzordeak manifestazioa egin dute goizean eskualdearen lan egoeraz protestatzeko. Lanpostu duinen aldeko aldarrikapena egin dute. Irantzun Mentxaka. Bai, eta mobilizazio jendetsua izan da. Izan ere, inguru honetan egoera larria da benetan. Ezkerraldean esaterako langabezi tasa 17%koa da. Honek esan nahi du, hemen inguru honetan 16.500 lagun lanik barik dagoela. Gainera, beste ia 7.000 kolokan ikusten dute euren lanpostua. Manifestazioak Sestaoko kale nagusiak zeharkatu ditu. Bertan joan dira beharginak bai, baina baita gazteak, talde feministak, pentsionistak eta tartean ikusi ditugu baita EH Bildu eta Elkarrekin Podemoseko ordezkariak ere. Guzti hauen berbetan, krisi honen arrazoi nagusia ez da koronavirusa, sistema kapitalista baizik, eta honen kontra egiten jarraitzeko, borrokan jarraitzeko asmoa erakutsi dute, kalean jarraituko dutela esan digute. Guzti hau hurbiletik ezagutzeko kasu konkretu bi ezagutu nahi izan ditugu. Langile birekin egun gara. Trapagarango Mediapost enpresak kalera bota duen Mikel Lanzagorta langileak irakurri du gaurko manifestazioaren aldarrikapena. Gure lankideak bere lanpostuetan berriro onartzeko borroka jarraitzen dugu. 10 langile kaleratu ditu buzoietara banaketa egiten duen enpresa honek lan erregulazio baten bidez, naiz eta irabaziak euki beharginen esanetan. Osasun krisiaz balidatzen da kaleratzeko, eta ondoren azpikontratatzeko prekaritate baldintzetan. Gaurko manifestazioak oihartzuna eman die Santurtziko San Juan Jainkoarena ospitaleko langileen eskaerei ere. Aukera bat zan, hori bizibilitatea emoteko hemen ospitalean dakagune arazo honekin. 2011ko abendutik daude lan hitzarmenik gabe. Ezin dugu geza aguanta, 10 urte dira hitzarmen barik eta holan ezileike jarraitu, orduan hasi gara abenduan hasi ginen grebekin. Kategoria baxuenetako soldata prekarioekin bukatzea dute helburu nagusia. Kategoria bajuenetan 1.000 eurotan dabiz soldatak, eta pentsaten dugu hon 2021 ezileikela olako soldatarik egon. Maiatzean ere grebekin jarraitzeko asmoa dute.